2021 amaieran, Espainiako, Frantziako eta Euskal Herriko kartzeletan 186 preso politiko zeuden oraindik. Euskal Herrian 80 inguru. Hala ere, kartzeletan ez daude preso politikoak bakarrik. EAeko kartzeletan guztira 1300 preso daude. Euskal Herri osoan are gehiago. Urruti samar gabiltza Estatu Batuetako zenbaki beldurgarrietatik, baina hala ere asko da. Presoen gaia data hauen bueltan indartzen den horietako bat da, kontsumoarekin batera. Eta horren adierazle izango dira asteburu honetan herriz herri ikusiko ditugun mobilizazioak, eta gu ere hortaragoaz. Kartzeleratzea alda dugun bide bakarra. Kartzela zigor sistema bat da, eta bertan giza eskubideak ezabatu egiten dira, egoera zaurgarriak areagotuz. Ez da kasualitatea Espainiako emakume presoen herena ijitoa izatea. Preso sozial deritzogun asko eta askok euren testuinguru sozialagatik amaitu dute kartzelan, zapaltzen dituen sistema batek sostengatuta. Punitibismoa deritzo sistema horri. Gizartearentzat gaizki dagoen zerbait egiten dugunean, zigorra jasotzen dugu. Baina frogatuta dago zigorrak ez duela balio. Hori dio Moira Perez filosofo argentinarrak. Zigorrak bortizkeria erreproduzitzen du, eta bazterkeria areagotzen du. Pairatzen ditugun zapalkuntza guztiak indartzen eta legitimatzen ditu. Eta marginalizazioa, klandestinitatea eta hierarkizazioa bultzatzen ditu. Ez dio arazoari irtenbiderik ematen, arazoa indartu baizik. Beraz, ze alternatiba eraiki behar dugu? Ongi etorri Euskal Herria berriro kabala saiora. Gaurko saioa, berezango da. Goazen zigorrari buruz hitz egitera, da zigorra azkara 1000 aspektuei buruz. Horretarako, gurean gaur daukagu zigorra jasan duen pertsona bat. Eta horretarako, ongi etorri Markel. Zer moduz, Markel? Ondo, hemen, apur bat urduri, gogoekin. Bai, ezta. Eta, nor zara, zu aurkeztu apur bat, ez zu ezagutzeko entzulegoek, ikusleek, dana? Ni naiz Markel, metxe urte ditut eta torre sopelatik. Eta, bai. Bizkaia maite orduan, Horia. oso ondo. Eta esan diate, zozerrak azula eskutartean, zer duzu eskutartean? Bai, ekarri dut hau kandela. Jarri hemen egurran ba, Bai. Azaldu albaldin badezu gure entzuleentzako zer dan, zehazki? Bai, apur bat kandela ekarri dut, kristautasuna edo irudikatzeko, eta ez dualako kristautasunak badaukala, bete duela paper garrantzitu bat zigorrean eta zigorraren erabilean. Bai, ez, ze jartzen du? Sagrado Corazón de Jesus. Bai. Bilbon badago horren plazatxo bat. Bai, egia esan zakego kristautasunak gure gizartean sortu da penitentzian nola baiteko definizioa eta eta asko zigortu gaituela guzti, emakume hoi, LGTB jendeari, ez, azkenean kristautasunarentzako hegemoniko ezan guztientzat. Eskerrik asko, Markel, oso polita. Ez horregatik. Etxean jartzeko modukoa, ez da zuk etxean jarriko zenuke kandela hori? Bai, de hecho baitut pare bat etxean. Bai, Ama Virginia, Jesukristo, nik ere jarriko nuke uste dut, baina arrisko hango zanak etxe jarriko nuna. Bueno, Markel, ez dut horri zara, zigorra jaso dezurako, ez da? Zuk ze zigor jaso zenuen, zeako zigorra jaso dezu? Aurten pare bat alditan, jaso zan dute zigorra edo jasarpena polizian aldetik, eta gero horrek ekarri du prozesu judizial bat, eta horretatik bai. Aurretik otsailean izan nintzen besteki batzuekin batera, epe denbora tarte oso txiki batean, 5 alditan identifikatuta, horietako baten horma baten aurka kolpatu eta zauritu esan nintzen, eta gugaten ospitalean horretan. Eta hortik pare bat egunetara sopelako munipek identifikatzeko eskatu eta ez nintzen identifikatu eta atxilotuta eraman dintuten komisaldegira, horren ondorioz epaiketa esan nuen. Eta bertan epaiketan fiskalak berak eskatu zuen kasu artxibatzeko eta orduan penala zen hori artxibatu zen, baina gero zigor administratibo jaso dut eta beste kide guztiak bai, orain hasi gara izun horiek jasotzen, eta hori otsailean izan zen eta geroztean ekainean uztailean, uztaila hasieran zipaio ditu ziaten Getxoko kuarteletik, jakinarazteko sopelako jokaetoko jabeak
hiru salaketa jarri zituela nire aurka, berez joko aretoaren kontrako protestakimen batzuetan parte hartu izanagatik, eta hori uztaila izan zen, gero uztaila herrialdean deklaratzeko hitzordua jaso nuen, eta hortik aste batera nire etxera eta beste 3 lagunen etxera Polizia Nazionala gertu, eta ni esan dituten eraman, baina beste 3 lagunak eraman zituzten. Eta zer gauzan behaiekin atxilotuak izan ziren, edo gero askatu dituzten egunean bertan? Bai, atxilotuak izan ziren hori. Goizeko 11 aldera, pasa zuten egun guztia Orindautzuko komisaldegian, kuartelean, eta gero arratsaldean 5 aldera edo askatu zituzten. Bai. Eta hau dena zergatik, zer leporatzen dizut? Zer leporatzen dizute, salaketa esan dezu apostu etxe batekoa zala, baina zer leporatzen dizute zipaioek eta esan dezu baita ere isunak aso dituzula. Zergatik bidaltzen izkizute, zer justifikatzen dute horrelako zigorra ezartzeko? Bale, alde batetik, otsaileko hietan erabili zutena edo, erraili zuten erramente esan zen Mozal legea, berez hori, ez identifikatzagatik, hori zen erabili zutena, eta gero uztailean, eta hori lotutako horiek, momentuz prozesu judiziala orain hasi da, eta ez daukagu akusazio zehatzik, baina beti errebilatu dena da hori, daños. Delito de daños. Delito de daños, eta hori zein da hortarak, zer ezartzea izute horrekin isuna edo zenbat hilabete edo? Berez, alde batetik ordaindu beharko genituzke kalte zibilak izan ditzen den, sin más, zuk sortu duzun kaltea, zuk kolpatzu du kotxe bat kaletik eta hori konpontzea gastu horiek, eta gero estetik on daiteke, isuna. Ezakizen batera heldu daiteke. Hori alde batetik, isun ekonomiko edo sin más gastu como ekonomiko. Eta gero heldu daiteke edo egon daiteke espetxe eskaria. Ez dugu gaur ikusten horretak helduko garini, baina arrisku hori badago. Azkenean ez dakizun nondik atera Espainiako justizia eskatzeko gauza bat edo bestea, eta noiz dakazute epaiketa hori badakizute edo oraindik ez? Keba, izan dugu astelena izan genuen deklarazioa, eta orain sin más, itxaron behar dugu eta luzatu daiteke asko. Bai. Azkenean hori erabiltzen dut askotan itxarote hori sustatzeko eta dana. Dana da prozesu bat. Eta zuk nola bizi izan dezu hau dena? Zaila izan da. Kudeatzea eta beldurra eta ez dakit. Zaitu dezu aiz babesa zure inguruan edo herri mugimenduan edo... Bai. Orokorrean familian, zein lagunekin eta orokorrean gazte zein herri mugimenduak asko abestu nago eta abestu gaitu gu laurok eta oso babestatzen ditu gara. Horren lau gazte izan zarete, esopera, postu etxe baten kontra zer egiteagatik, jarri zutela izun guzti hau. Da izugarriagia esan, ea ez dan dago juten ez, eta babesa, behintzat, esan nintzen hori da, nik uste oso gantzat, nik uste Euskal Herrian ere bakagune zoritxarrez. Horren, kultura edo historia, azkenean ere ohiuta gaudela. Eta, hala ere, ez da bidezkoa, eta ez dakate lotxarik. Ez zenbat ari zerratuko zuten, ezaguna doktrina, todo ez eta eskerrak, batzuk terrorismoagatik, akusazio faltsuak, dana ez, hori da egunerokotasuna. Eta adibidez, zuk nork zigortzen zaitura uste duzu? Espainiako estatuak, euskalduna izateagatik, gazte iraultzaile, gazte ezkertiar, zer faktore uste zokatzera eragina hor? Hostia. Zaila da. Nik esango nuke alde batetik, hori. Oso hitze potoloa eta sistema bera. Noski. Eta, gero sistemak hartzen ditu forma desberdina, eta, sistema hor dozkatzen dute, botere edo esto desberdinak. Alde batetik daiteke esimaz estatua bera, gero EAEn, Eusko Jaurlaritza bera, Sopelako kasuan udaletxak, eta udaletxak bai otsailean egon ziren horietan bete zuen oso paper garrantzitsua Munipa babesten. Orduan, ez dakit, erantzun holan borobilek izun teman, baina esango orokorrean zigortzen duela botera aukana, botere horren aurka egiten duenari. Hori da, azkenean boterea
bermatzeko modu bat da, zigorra, Bai, ez da? Osea, kontrola daukazu esateko zuk ezin duzu egin disidentzia, ez bakarrik disidentzia, zure kontroletik dagoen guztia zigortzeko zentzua da, esan duzu. Hori da. Eta esan dezu ere, hainbat organo, azkenan ere sistema baten parte direnak. Horretzen ezakegu ez punitibismoari buruz, ez da, badakizu zeran punitibismoa, bai. Hori azkenan gure gizartea, horretan oinarritzen da punitibismoan. Eta hau ikusten dugu hainbat faktoretan ez, osea, orduan punitibismoak nortzuk zigortzen gaitu azkenean? Apur bat orain esan duanarekin. Osea, zigortzen du boterea edo status quo edo ez dakit sistemaren aurka egiten duen oro. Apur bat hori. Sistemak Espainia estatuak edonor, zimaz botera daukan edonor, sartze ditu joko arau batzuk, eta horiek asumitzen eta horien barruan edo horietatik askatzen saiatzen den guztia jartzen ditu zigorrak. Bai, azkenean ez dut hori gustoko. Ez moza legea ere, zuk izun horretik jaso zenun, ez da? Moza legea da, gure eskuen kontra jotea, grabatzezu polizia eta ezin ez du autoridadea grabatu. Eta horren aitzakiarekin 10.000 isun eta dana ezarri dituzte. Ez baita ere, azkenean, bada, hori gizartea kontrolatzeko modu bat. Baina, egin dugu punitibismoari buruz, zigorrei buruz, eta esan zakegu zigorraren espresio gorena kartzela dela, ez da? Zuretzako zer da kartzela? Kartzela da hori. Zigorrak ordezkatzen duen guztiaren, espresio ez dakite maksimoa, potentena. Orduan, bada, zigorrak subatzen duen guzti hori, 1000. Eta lapurtzizu guztia, zure eskubide oinarrizko eskubide guztiak lapurtzen izkizu, bukatzen izkizu horrek subartzen duen guztiarekin. Bai, azkenan kartzelera sartzen zarenean zuk eskubidea galtzen dituzu, ez zara gizaki bat, ez zara kartzelean dagoen pertsona eta preso bat, ez eta egiten ditu, da urraketa sistematiko bat. Badirudi zigor nagusiena dela kartzela, baina kartzelak ez du balio. Azkenan kartzelak birproduzitzen ditu gizartean dauden jerarkiak, ez? Balin ba gizartea matxista, kartzelaren matxismoa egongo da. Balin badago gizartean arrazismoa, kartzelaren arrazismoa areagotu egingo da. Orduan hori bidea da, zein da kartzelaren funtzioa, zein da? Kartzelaren funtzioa, ez dauka punitista guztiz, alde batetik baztertzen ditu sistemarentzat baliagarriak ez diren nik uste pertsona guztiak, guzti ditu hor sartuta eta ez esatela molestatu, eta bestetik nik uste oso funtzio garrantzitsu bat dela apur bat kortafuegos funtzioa edo ez dakit. Mehatxu hori beti dago hor bueltaka eta apur bat izua zabaltzeko eta jendea lasai mantentzeko. Jakita, arazoa maitu kartzelan eta ez urrea maitu nahi. Zoritxarraz Euskal Herrian kartzelari buruz, asko dakigu, adibidez, nire gurasoak kartzelan egon ziren eta mutxiradun umea naiz, nintzen ez eskerrak, eta ikusi dute kartzelak zesan nahi duen, eta inguruan ere jende asko egon da kartzelak joteko mehatxuarekin, edo ezagutzen dugula denok dakagu erreferente bat kartzelan egon dana edo, eta oso gogorra da hori berez gizarte moduan, ez jakitea errepresioa ze puntu baino lan iritsi. Eta nola kartzelak azkenean, zer egiten du? Ez du balio. Ez, azkenean, bihatzazu horrea eta lortzen dezuna pertsona horren osasuna, baina bai mentala eta bai fisikoa erabat apurtzea, eta ez dezu lortzen gizartean berrezartatik, gero gizarteratzea berriro oso zaila, zein zaneteke soluzioa, ez dakit? Ez dakit, espetxak apurtu, ez dakit, Bai. Baina... uste sin más, espetxe sistema edo espetxa daukala oso erabilera erabiltzen da oso gauza konkretu baterako eta sin más dago guztiz egin da sistemaren mesedetarako eta sistemak ordezkatzen duen guzti hori babesteko. Orduan, uste dute sistema,
apur bat, holan erantzun potolo batekin erantzungo dute. Sistema aldatu gabe ez duela balio edo ezin dela espetxe sistema edo espetxeek betetzen duten funtzio hori aldatu. Noski, azkenan hortako egin behar aldatu gure gizarte sistema eta aldatu behar da ere zigortzeko sistema, ez? Azken hori da, apurat zigorraren, gorena da. Haiez ere, nik aipatu nahi dut, haiez emakume jasatzen duten bortizkeria kartzeletan, gizonek ere, noski, baina haiez kontua da kartzelak egin daudela gizonentzat, ze gizonak dira bortitzak gizartean ustetan, orduan emakume jasatzen dute espazioetan gizonentzako egina dagoena, eta bertan jasatzen dute 10.000 bortizkeri mota, azkenan dagolako zigor bikoitz bat ere, ez? Zara, delinkuente bat zara, baina gainera emakumea zarenez, emakume txarra zara. Orduan, horren aipatu behar dugula, batzuentzako zelako zigor bikoitza izan daiteken. Duela gutxi dakorren, zauen 25 arira edo, talde batek egin zuela, erakunde bat salaketa Nafarroa ustetzara. Bueno, deialdi bat salatzen emakumeek jasatzen duten baldintzak kartzeletan, eta hori ere nik uste ondo dagoela oroitzea, baztertuek ere zelan eragiten duen. Azkenean esan duguna ere, jerarkia dagoena kalean, egingo da birproduzitu eta okertu kartzeletan, eta da lotxagarria egia esan. Eta, bueno, itzen duk azari buruz, baina zebeste zigor mota daude gizartan zantzua izuna dagoela, ze gehiago? Bai, hori zigor administratiboak, ekonomikoak, baina hori nire kasuan bagian gehien bizan dituanak edo hurbiletik bizi izan dituanak. Eta direla bai, nik uste, eta Euskal Herrian gainera, estrategia aldaketatik, azkenengo 10 urte hauetan, errepresioak hartu dela batez ere forma hori. Izun ekonomikoena, represio ekonomikoa, tamales, oraindik ditugu akideak espetxean eta oraindik jendea espetxeraten jarraitze dute, baina hala ere, zimaz uste dute indar gehiago hartu dutela zigor mota horiek. Bai. Eta, jakin behar dugula bai horretara moldatzen. Azkenean ere, garai aldaketa egondanez, egin dute aldatu errepresioa egiteko beste mota baina zaute, agian kartzela sartzeak gehiagi da, ez, baina egingo dugu isunak, eta isunak ere, egia esan ekonomikoak direnean, diaz guztiz desproportzionatua. Azkenean, orain du baratzu diru bat ez dakazuna agian, eta probablemente ez duzuna, ez? Nola aurre egin behar zaio horri? Uste dute bai Euskal Herrian esperientzia dugunez errepresioarekin orokorrean eta baita errepresio ekonomikoarekin, bai asmatu ditugula eta ditugula tresna asko horri aurre egiteko, edo zein modutan, dirua lortzeko, dirua biltzeko eta zimaz azkenean hauei izun horiei edo aurre egin alizateko. Ez dakit. Nik uste hori apur bat horiei aurre egiteko bide dakogun baian tresna eraginkorrena edo. Azkenean egia da, auzolan aprobatu Urkulluk, baina bentazko auzolana, kolektiboa ez beraiena. Badaukago eta bakagolako esperientzia asko ez da zentzortan, beti dago sare bat, nik uste errepresioa jasatzen du edo nork aldula sentitu besare bat bere inguruan ez zorionez. Hori ez dakit beste tokia zon ala dan, baina Euskal Herrian behintzat nik uste dut errepresioa zuzenen edo zeharka jaso dugun guztiak badakigula, adibidez, umemotxia moduan, beste 10.000 pertsona gozare, zeuden etxerat, eta zentzortan ez zain inoiz bakarrik sentitzen. Nik uste ere zentzortan Euskal Herritik kanpo daudenak harritzen direla horretaz ez esaten dute, eta nola zaintzen zaten baina eske ez nago bakarrik. Eta harritzen dira horrekin, nolatan ez zauen bakarrik olako egoera batean. Eta nik uste hori asko apretzatu behar dugula azkagun antolakunde kolektibotaz edo. Bai. Hala ere, eta hau zimaz aurrekoan egon nintzen buelta batzuk ematen honi, uste dut alde batetik oso positiboa dela, oso, gertutik bizi izanak, eman dizkigula como tresna batzuk eta badakigula aurre egiten, baina aldi bera uste dut, agian izunak eta zigorrain presente, egunerokotasunean presente izateak, eraman gaituela modu batean normalizatzera eta inertziaz erantzutera. Eta askotan ez garela konstiente horrek suportatzen duenaz eta segundu daño den larria. Eta eraman gaitu askotan inertziaz erantzutera eta
ustotaz batzuetan behar dela como gelditza eta, ostia, hau larria da, aurre ingo diogu, baina hori ez dute apur bat modu batean ari garela edo dagoela guztiz normalizatua gure militante politiko izatagatik edo, sin más, gazti izatagatik edo Euskal Herriko gazti izatagatik izunak edo zigortua izateko arrisku hori egotea. Bai, erabat. Da, tristeaz, normalizatu dugu, eta azken finean, imarko ez da nik gerora, ez dakit noiz, analisi bat ikustea zelako trauma daukagun herri moduan, ze badago trauma handia. Ez da normala herri batean denok ezagutzea norbait kartzeleratu izan dana, gurasoren bat, familiako bat, edo zu zeu, azkenean hori oso gogorra da, eta horrekin ere, horrea imarrugu. Nik uste ere, gainera, orain gara eguetan, ez dela jasorik euskara baizik eta ez esan zakegu dago kriston errefusiatuen fluxua eta dana, hor ere kriston zigorra dago azkenean. Zu momentuan jartzen zena estatu batean Europan paperik gabe zigorra dakazu, etengabe, ez zara pertsona bat. Eta nik uste orain ari garela jasaten, agian lehenago jasen ez genuen, beste realite bat ere horrekin. Bai. Nik uste zigortu bete dira gainera, sektore saugarrienak eta gainera horregatik baliabide gutxien dituztenak zigorroiei aurre egiteko. Orduan kuriosoa da, kuriosoa ez, baina esan edute. Bai, azkenan ere hori salatu behar da, adibidez nola gure estatuek, estatuek gure egiten duten, baita ere hori migrante egita dana, eta nola bihurtzen dituzten ez pertsonak, hori ere lotxagarria. Baina esan dugu ere, hori dakagula esperientzia, nik ere esperientzia eukitza antolatzen, ematen ezkigula tresna batzuk agian kanpoan ez azkatenak, ez gure bura babesteko, ere nola egin pintada bat, nola egin zerbait, hori behintzat badakigula kudatzen eta atzerrian, ez dakitenak. Bai, hori, beste errepresioain gertutik bizi izanaren beste ondoriotako bat, eta bai, ez dut ezagutzen hain beste herrialde batzutan zelan kudatzen dituzte horrelako gauzak, baina apur bat ikusi duanagatik, uste dut badagoela hori, ez dakit esperientzia falta ez, baina bai, como kultura falta, eta guk Euskal Herrian garatu dugula kultura bat, eta dakigula gauzak zaintzen, zelan egin gauzak apur bat arrisku hori ekiditeko, agian beste herrialde batzuetan, beste leku batzuetan ez dutena. Noski, bai, adibidez, hau aipatuko ez, zeitzaidan oso kurioso, haien dago serie bat Netflixen Dibele olatua, eta Alemaniako talde antifa bati buruz, eta horretzen zituzten, hainbat, ez dakit, serie bat da, fikzioa, baina ala ere negatzen zen, zaizeate juten bat zuen eguneroko arroparekin egita ekintza ilegalak, ez olako gauza batzuk etzeko dira oinarrizkoak. Eta ez hori ere bada interesgarria ikustea guk nola gazte moduan erreakzionatzen dugun. Eta baita ere gazte moduan zuk ze ikusten dugu, zagatik badatzen da gazte hori zehazki? Erantzun bat lasai. Nik uste gazteo beti gazte izateak puntu batean subatzen duela errebeldi izate bai. Eta errebeldia horrek, eramaten gaitu orokorrean, gustoko zitugun gauza horien aurka egitera, modu baten edo bestean, eta ez ditugula onartzen gauza asko. Orduan, astengoaren goazen heinean, bagoaz gero eta gustoko zitugun gauza gehiago ikusten horietaz jabetzen, eta ezin egon horrek eta inkonformitate horrek eramaten gaitu, horri aurre egitera, orokorrean. Eta gero bai hori, gaztaroa, nik uste sistemak erabiltzen du, apur bat helduarora heltzen garen horretan, heltzeko ja haiek nahi duten heldu horiekin, eta bide horretan, erabiko dituzte zigorra, gu modu batean esaterren moldeatzeko edo formateko eta haien nahi duten erara heltzeko helduarora. Hori da, azken molde bat ematen nahi digute eta ez egun molde hori betetzen, zigorra dator. Bai. Nik uste honekin aldegoela oso ondo amaitu, ez da laburpen honekin, zaten azkenean nahi gaituztela molde bateko eta hori aburtzen dugu momentuan zigorra datorrela. Baina horri
talde modun aurre egingo diogula eta gaztari modun ere, ezta? Bai. Espero dezagun ez gotea larrirago zuena, eta espero dezagun ez egotea represio gehiagorik Euskal Herrian, zoritxarrez ez da izango, baina hortarako borrokatu behar dugu, eta hortarako denok antolatu behar gara, eta gure alduguna egin, ezta? Bai. Hori da, eskerrik asko, Markel. Oso plazer handi izan da, eta hurrengora arte orduan kabalara etorreko zaretenak. Agur! Agur.